Bermeon, 2018an sortutako sastar kopurua 1% jaitsi da, 4.945 tona sastar inguru. Guztira, birziklatutako hondakin kopurua 2.4% igo da. Bermeotarrek, 1.563 tona hondakin birziklatu dute, eta guzti hau oso positiboa dela baloratu dute udaletik. Hondakin guztietatik 26% errekuperatzen da birziklatzeko. Garbigunean, 283 tona hondakin ere berreskuratu dira. Birziklapenaren igoera nabarmendu behar da, etxeko olioaren bilketan 15%-ko igoera izan da, iaz 13.300 kilo olio bildu ziren. Igoera garrantzitsua volumen handiko hondakin bilketetan 7.4%-koa izan da. Garbikerren bidez Bizkaiko Foru Aldundiak kudeatzen duen ontziarinen birziklapenean ere igoera izan da 4.4%-koa. Papera eta kartoiaren bilketa eta igoera 1.181%-koa. Ekobidrio kudeatutako beiraren kasuan, ia kopuru berbera mantendu da, 488.000 kilo. Erropen bilketaren kasuan, beherakada txiki bat egonda, 1%-koa.